Bale, ni Zaira Gartzia naiz, Sorgin Lore elkarteko kidea, eta esan duen bezala hanek, 2025ean egindako protokoloa aurkeztuko dizuet. Gorroto arrazista, xenofobo, antigitano, LGTBI-fobiko gertakarien aurrean jarduteko protokoloa deitzen da, eta udaletxearen aktuazio marko bat definitzen du nolabait. Protokoloa sortzeko 2025ean prozesu kontsultibo bat egin genuen, alde batetik talde politikoekin, bestalde udaletxeko sail tekniko estrategikoekin, edo gaiari lotutako sailekin, eta hiriko hainbat eragileekin. Hainbat fase izan zituen protokoloaren eraikuntzaren prozesuak, alde batetik edo lehenengo fase izan zen informazio jasoketa fasea, zeinetan esandako hiru estamentu hauekin saio parte hartzaile batzuk egin genituen eta informazioa jaso genuen. Informazio guzti horrekin pila bat jaso genuela lehenengo bertsio bat egin genuen, protokoloaren lehenengo bertsioa. Bertsio hori oso oinarrituta zegoen Eusko Jaurlaritzak duela urte batzuk plazaratutako, publikatutako olako protokoloak sortzeko gida batean, orain eskuragarri dagoena, ja urte batzuk dituena, baina oraindik baliogarria dena, eta lehenengo bertsio hori edo behin-behineko bertsio hori geneukanean hainbat sozializazio genituen estrategikoak ziren edo protokoloan aipatzen ziren beste eragile instituzional batzuekin. Adibidez horien artean Ertzaintza, Osakidetza, erabiltzailearen arretarako bulegoa, Udalinfo eta abar. Hortik ere bai informazioa jaso genuen eta kontraste guzti horien ondoren behin betiko protokoloaren bertsioa egin genuen. Behin betiko protokoloaren edo azkeneko bertsio hori ere bai udaletxeak sortutako erabakitze gune baten bitartez definitua izan zen. Orduan, labur azalduko dizuet protokoloaren behin betiko bertsio honen edukia, alde batetik sarrera badaukago hitzaurre batekin, eta ondoren funtsezko kontzeptuak definitzen dira, ez? Motivazioei lotutakoak, zer den arrazakeria, zer den xenofobia, zer den LGTBI-fobia antigitanismoa, direla protokoloaren 4 ardatzak. Diskriminazioari lotutako hainbat kontzeptu eta gorrotoari lotutakoak, zer den gorroto diskurso bat, errepresaliak eta bar. Ondoren, printzipioak edo esku hartzeko printzipioak edo protokoloaren printzipioak aipatzen dira, hori, esan bezala, hanek esan duen bezala, biktima beti erdian kokatuko dela, bere autonomia bermatuz eta konfidentzialtasuna bermatuz, sarelana bultzatzen saiatuko dela udaletxeak eta printzipio demokratiko batzuk bermatuko direla. Hala nola, botere banaketa, proportzionaltasuna, justizia restauratiba eta bar. Eta 5. kapituloa nolabait izango litzakeena mamia edo protokoloaren muina, 2 azpi ataletan banatzen da. Alde batetik prebentzio neurriak, olako gorroto edo intzidentziak prebenitzeko neurri batzuk, eta bestalde esku hartzeko prozedura, behin gertatzen dela. Prebentzio neurrietan, bi lan beharrezkoak zirela identifikatu zen, alde batetik, jada udaletxeak egiten zituen neurri batzuk indartzea, horien artean adibidez udaleko langileentzako tratu berdintasunaren eta sexuanistasunaren prestakuntzak, edo eta prebentzio taldeak indartu gorroto gertakaria gertatu diren edo susmatzen diren hiriko une kritikoetan, eta bestalde, neurri berri batzuk, prebenitzeko neurri berri batzuk martxan jartzea baloratu zen. Horien artean adibidez, sare sozialetan eta interneten gorroto delituen eta diskursoen prebentzioari buruzko sentsibilizazio kanpainak bultzatzea, edota segurtasunaren aldeko ituna egitekotan protokoloan proposatzen den ikuspegia kontutan hartzea. Hala ere, guzti asko zehaztuagoa dago, eskuragarri dagoen protokoloa interneten daukazute. Bestalde, esku hartze prozedurei dagokionez, behin intzidentzia edo gertakaria tamalez gertatzen denean, zer nolako esku hartze egin behar duen udaletxeak definitu zen. Eta horretarako bi
bi esku hartze mota edo diferentziatu ziren. Alde batetik, kasu arinak izan zitezkeenak, eta bestalde kasu larriak edo oso larriak. Orduan, flujograma batzuk daude, eta bi kasuetan, bai arinetan eta bai kasu larriak edo oso larriak, 3 mailatan planteatu da esku hartzea. Alde batetik sarrera, bestetik esku hartzea eta azkenik erreparazioa. Sarreraren kasuan, zer nolako baliabideen bitartez, biktimak udaletxeari jakinarazi aldion gertaera, esku hartzearen fasean egoera baloratuko litzake eta eskura dauden baliabideen aktibazioa egingo litzake, eta azkenik erreparazioaren ikuspegitik elkarbizitzaren erreparazioari ekingo lioke udaletxeak. Eta hanek pixka bat aurreratu du, baina zer ekarpen egiten du protokolo honek? Ikuspegi estrategiko bat sustatzen du, zeinetan gorrotoa ez da soilik delitu bat, kohesio sozialari eta bizikidetzari eragiten dion edo mehatxatzen dion fenomeno gisa planteatzen da. Bestalde biktimaren ongizatea sustatzen da udaletxeko zerbitzuen arteko edota eragile komunitarioekin artikulazioa edota antolakuntza bilatuz, bai publikoak edo pribatuak, eta donostiarrei mezu bat bidaltzen dio zeinetan gorrotoaren aurka edo gorrotoa ez degula onartuko plazaratzen denez. Argi edo beharrezkoa da esatea lehenengo protokolo bat dela, dokumentu bizi bat dela, nolabaiteko berrikuspenak eta uneoroko egokitzapenak beharko dituena, bai aplikazioan aurrera egiten dena ala, eta bai gorrotoaren fenomenoa aurrera egiten duen heinean, ez? Eta besterik gabe esan bezala eskuragarri dago, eta edozein kontu dena edo, gero kafean komentatu dezakegu.